orain arte landu ditugun 3 aste hauetako gai desberdinak lotuta daudela ikusten dugu. Bai eskubideak, bai gaitasunak, eta baita batzuen konplexitateak. Hau dena lotuta da beti. Eta ez gara konturatzen egoerak, familiak, bizitokiak, jaiotokiak, denak lotzen gaituela. Eta denen loturengatik garela garenak. Orain arte bizi dugunagatik beti behar da egokitzapen edo argibide bat edo segitzegi bide hortan, etorkizun eta gure bizitza luzaroan beti hobeago jateko. Zesan. Norberaren inguruan arazoa dauden arte, ez gara konturatzen, benetan familia asko ze egoera bizitzen duten. Eta behin ja irakaskuntzan sartuta, egoera oso desberdinak ikusiko ditugu, biziko ditugu, harremanduko gara, danetaz ikasi behar da, etiketari jarri gabe, aurre iritzi gabe, eta egoera danak aztertu, eta aldugun apurrarekin lagunduz, denen bizitza etorkizun hobeago baten esperoan. Hoixe da nire konklusioa edo hitz gutxitan, eta nik ere egoera asko bizita. Pertsona desgaitasun pertsona askorekin harremanduta, oraindik harremandun segita, eta nire bizitza laborala eta dena, desgaitasuna duten pertsonekin izan denean beti, eta izatea jarraitzen nahi duela. Erarte,